Beraz, arratsaldeon, matxin utziko dut saioak egiten ikusteko nola dabilen hori. Beraz, guk bion artean antolatu dugu pixka bat iparraldeko administrazioaren egoera eta urratsak erronketara joan baino lehen pixka bat iduritu zaigulako importantea zela egoera nundik heldu garen eta pixka bat noan gauden orain aipatzea. Eta ez gara joanen duela 50 urtera Euskara Batuaren sorrera ino, baina bereziki administrazioari dagokionez duela 14 urte Euskararen erakunde publikoaren sorreratik onat gauzak aldatu direnez, ba pixka bat hortik eginen dugu kokapena. Administrazioan Euskararen erronka bat da iparraldean dagoen islada. Ernai baita iparraldean iztunak behar ditu Euskarak, eta beraz administrazioaren erronka da iztunak sortzen laguntzea ere. Euskararen erakunde publikoa sortu aintzin Euskalgintzak eraman zuen lan hori. Euskara Batua bere ganatu zuten bai eskolek, bai helduen euskalduntzean eta beste. Iztunen mantentzea eta garatzea Euskalgintzak landu zuen bezala, 2004-tik Euskararen erakunde publikoaren eginkizuna hori izan da. Iztunak berreskuratzeko fase batean gara orain, zenbaki batzuk aipatuko ditugu labur-labur gero, eta aldiberean administrazioak egin behar duena horiek laguntzeko eta kalitatea laguntzeko aldiberean ere tresnak sortzea eta gizarteratzea da. Badakigulako gainera Anderrek erraten zuen bezala, kantitatea edo kopurua gutxi delarik euskaraz mintzatzeko aukera gutxi dago eta beraz kalitateak ondorioak baditu. Beraz, iztunak behar dira, mintzatzeko erabileremuak handitu behar dira eta beraz eskolaren gain utzi gabe euskaldunak sortzeko eta euskara biziberritzeko ardura bakarra eskolaren gain utzi gabe aurroiei gizartean eman behar zaizkie euskara erabiltzeko eta eredugarriak diren tokiak. Beraz, pixka bat aintzinera joan aintzin eta euskararen erakunde publikoa orain zertan den aurkeztu aintzin, Matxinek doi-doi zenbaki batzuk emanen dizkigu gaur egun zertan den euskararen euskaldunen kopura iparraldean. Bai, pentsatzen dut datu gehienak ezagutzen dituzuela, banala ere oroitazteko, beraz zertan garen, zertan den euskararen egoera Ipar Euskal Herrian, 16 urtetik gorakoen horiek dira 2006ko datuak. Beraz, 16 urtetik gorakoen artean, badira gutxi gora bera, 51.000 euskaldun eta 25.000 euskaldun hartzaile. Heldu baita 71 horien artean dela eta beraz 71 erdalduna dela. Beste bizpairu datu adierazgarri, bata baikoja, da kasik gehienek, kasik guziek, 93ek, irudikatzen dutela, gero elean iztun bat. Gero ama eskolan, jenai baita, 3 eta 6 urte arteko tarte horretan, erdia kasik edo murgiltzean edo parekotasunean da. Eta hori ere datu importantea, hor joera bat indartu dena azken urteetan, da migrazio balantza, 15.000 jende gehiago hurbildu direla, 2009 eta 2014 artean, Ipar Euskal Herrian. Eta gehienak, Frantziako estatutik, beraz erdaldunak, eta horrek du azaltzen zendako beraz gainbehera kopurutan gelditua den, baina ehunekoetan eskolen kopurua behiti buz jarraitzen duen oraino. Beraz, aipatzen dugularik legea edo egun zertan den hizkuntza politika kudeatzeko gaur egun tokiko hizkuntzen sustapena 2015ko Notre legeaz geroztik hizkuntza partekatua da. Erran nahi du iparraldean diren erakunde bakoitzak gaitasuna gara dezakela bereari dagozkion eskuduntzetan. Beraz, hizkuntza politika partekatua da eta EEP-en adosten da. Euskararen erakunde publikoa sortu zenetik bere barneko kideek adostu zuten hizkuntza politika publikoa eta orain kide bakoitzak bere eremuetan dituen gaiak gara ditzake. Eta adibidez, emango ditugu pixkat berantago beraz Euskal Elkargo sortu berriak, baina departamenduak ere bere barnean euskara garatzeko edo hizkuntza politika garatzeko hartu dituen neurriak. Beraz, 2017ko ekainetik Euskararen erakunde publikoaren egituraketa aldatu da, orain 4 erakundek osatzen dute, estatuak, bere 3 ministeriorekin, Akitania Berriko eskualdeak,
Pirineo Atlantikoko departamentuak eta Euskal Hirigune Elkargoak. Euskal Elkargoak eta aldi beran EPEK astapenetik Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bidezko lotura du eta azken urteetan hiruko hitzarmena beraz Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko gobernuarekin. Euskararen erakunde publikoaren eginkizun nagusienetako bat izan zen 2016an hizkuntza politika proiektua bozkatzea, baina bereren eginkizunetan oraingo estatutuetan dionaz da Euskararen aldeko hizkuntza politika publiko itzartu asmatzea, definitzea eta obratzea, behar diren finantza baliabideak bermatzea bere egitasmoetan finkatuak dituen gaietarako edo obralari batzuekin itzartu dituena gauzatzeko, eta orain EEP-ren kidei hauek eskatuz gero laguntza ematea bakoitzaren eskumenetan dauden ekimenak obratzeko. Beraz, laguntza ekarle da, bai teknikoki edo aholkularitza arloan adibidez. Eta badu beste funtzio bat, beak eta lana, kide bakoitzaren eskumen eta arduretan dauden eginkizunak hizkuntza politika behar bezala gauzatzen dela segurtatzeko. Hori dira bere funtzioak. Eta labur-labur eskema hontan erakusten da 2006ko hizkuntza politika proiektua bozkatu zelarik, hor baziren beraz bi ardatz nagusi transmisioaren bidez eta erabileraren bidez, laranjaz transmisioa eta erabilea horiz, iztun osoak sortzea eta aurre eta gazteak hartzea lehentasun gisa. Beraz, eskolan emanda astapenetik Euskaldun gazteak sortzeko helburua. Gero zeharkako eginkizunak ere dira helduen euskalduntzea ikarkuntza, kalitatea eta motivazioa, eta helduen euskalduntzea bereziki alde batetik, bai, beren baitatik euskara ikasi nahi duten jendeak, baina bereziki ere hizkuntza politika osoari euskaldunak eskaintzeko tresna gisa. Hizkuntza formakuntza profesionalaren bitartez, administrazioan eta enpresa munduan eta bar. Beraz, hizkuntza politika proiektua obratzeko hiru mailatako ekimen osagarriak bideratu izan dira eta bideratzen dira, EPEK berak zuzenki bideratzen dituenak, bere kidek bideratzen dituzten aipatu ditudan beraz politikak, planak edo ekimenak, eta bestalde hitzarmen bidez elkarte eragile publiko edo enpresekin bideratuak direnak. Eta bereziki aipatu behar dena da 2017tik EEP-ko kide bakoitzaren eginkizunak orain berrantolaketa fase batean daudela. Estatuak, eskualdeak, departamentuak, elkargoak eta EEP-ek elkarrekin adostutako hizkuntza politika hori nola gauzatzen duten orain momentu honetan mai gainean dago eta orain finkatzen ari da pixkanaka. Obratzeari buruz bi adibide emanen ditugu. Bilakaera zein izan den 2006tik ona, baina EEP sortu zenetik 2004tik 2018ra 14 urtez, lehen mailako eskolako eskaintza pasada 142tik 166ra, eskaintza elebiduna. Ikasle elebidunen kopurua pasada gutxi gora bera 125tik 140ra. Lehen haurtzaroan adibidez labelizatze sistema baten bitartez haurtzaindegiek eskuratu dituzte labelak edo eskuratze bidean daude, orotara orain iparraldean dauden haurtzaindegien herenak eskainiko du zerbitzu elebiduna, eredu desberdinekin. Eta gero beste adibide batzuetan, ba, bizitza sozialean hitzarmen bidez, ba, hainbat enpresarekin egiten dira hitzarmenak, bai seinaletika, formakuntza, zerbitzua elebiduna bilakadadin, eta orain ari gara poliki-poliki edabideak, aisialdiak eta beste eremuak sartzen gero adibide gehiago emanen ditut. Baina hau da nahi behuzue hizkuntza politika proiektua 2006an bozkatu zena, orain berritzen ari dena, baina 2017an gertatu diren gauza garrantzitsuen artean izan da Euskal Elkargoaren sorrera. Eta beraz, hori utziko diot makini aipatzen. Bai, beraz, Euskal Elkargoaren sortzea, beraz, 2017ko urtarrilaren lehenian, dakizuen bezala. Bildu ditu 10 herri elkargo hoiak, bi kostaldeko kostaldeko beraz Baiona aldeko eta Luizune Hendaia aldeko bi hiriguneak eta gainateko 8 herri elkargoak, Baxenabarreko hiruak eta Sibirokoa, Lapordiko lau eta bi beraz Azparne eta Bidasune aldean, bi Lapordi eta Baxenabarre artean kokatuak zirenak. Beste data bat da lehen deliberoetaik bat izan da, erabakietaik bat izan da eskumena, Euskararen aldeko hizkuntza eskumena hartzea. Eta gero urte eta erdi kasik behantu, beraz Elkargo Kontseiluak nahi izan du engaiamendu azkar bat hartu, Euskara bizi berritze prozesuan parte hartuz, eta beraz bozkatu du hizkuntza politika proiektua. Ejan behar da, erri elkargoa beraz sortu dela
Hala, hainbat jaso egatik, baina bat, biztan dena, jendeartaren gehiengoak galde iten zuelako, eta ere, jasoi pragmatikoagoen gatik ere, da erriko etxe bakotsak bakarrik egiten ahal ez zuena, piskat mutualizatzeko, ahalen partekatzeko, eta elkargo mailan egiteko. Horrek, erran nahi du, erriko etxeek hainbat eskumen eman dituztela, zera elkargoaren gomendio utzi dituztela, bera gero obratzeko. Eta eskumenak ez ditut denak zerrendatuko, baina hainbat ikusteko alaike importanteak direla, mugikortasuna, aisialdiak, kultura, ura, hondakinak, garapen ekonomikoa, turismoa, edo ino goimailako irakaskuntza. Beraz, arlo guzi horietan, elkargoaren hizkuntza politika, beraz, hizkuntza politika bateratuaren baitan, koherentzian, da eskual iztun osoak agertarazteko baldintzak sortzea. Iztun osoa, beraz, bai gai dela, jenebita gai dela, irabiltzen, irabili nahi duela, gogoa duela, eta erabaki hartzen duela, egiazki irabiltzen duela. Beraz, bi helburuak elkargoerenak dira labor biltzeko, bata bere eskumenetan, beraz, zerrendatu ditu denak, hor eskaintza elebiduna bermatzea. Iparras kolegian, dakizuen bezala, ez denez ofiziala, ez da legez bermatua, beraz, zerbitzu elebiduna, baina da engaiamendu bat, elkargoak hartu duen engaiamendu bat, beraz, ekainean, ebe ala, ina ala zerbitzuetan, eta urratxez urratx guzietan, eskaintza elebiduna bermatzea. Eta bigarren helburua da, erritarrak, jakinaztea beraz eskaintza elebidun hori badela, eta erritarrak bultzatzea, zerbitzu horiek baliatzera, eta oroak ere euskararen aldeko dinamikak bizitza ere muka bultzatzea. Eta hirugarren bat, baina hor, piskat, dena polit baita, paper gainean, gero pentsatua da ere jarraipen eta ebaluazio sistema bat finkatzea, hor ikusteko, ea zein eta raino, beraz, eskaintzen diren zerbitzu horiek, elebidunez, adierazle sistema bat plantan ezagiz, eta bigarren ebaluazioa izanen da, elkargoak egiten duen ekarpen hori, eskolaren aldetik, ea ze eragin ukanen duen, bai transmisioan eta bai erabilpenean oroak. Ara, Euskal Elkargoak bozkatu duen hizkuntza politika bada, baina adibidez, beste adibide bat emateko departamentuak ere, Pirineo Atlantikoko departamentuak 2011an erakundearen tokiko hizkuntzak sustatu ekintza programa bozkatu zuen, eta hor ere zeharkako eskumenetan hizkuntza politika sartzea erabaki zuen. Horrek erran nahi du adibidez etxe haurzainak, familian aurrak zaintzen dituzten jendeen kudeak eta duela, eta beraz etxe haurzainen euskalduntze edo bederen labelizatze sistema bat martxan ezarri zuela, jendeak jakin dezan zein diren haurzain euskaldunak, edo liburutegi, departamentuko liburutegia zere okupatzen da departamentua, beraz liburutegiei politika, hizkuntza politika elebidun bat martxan ezartzeko ere bere gaindu, edo garraio, herriez gaineko garraioa ere, eskola garraio eta beste departamentoak, beraz, oraingoz seinaletika elebidundu dute, webgunea elebidundu dute, benen normalki beren eskumenetan da eta hori ere garatu beharko lukete. Gero bada alako bitxikeria bat, euskara teknikari bat zuten, baina momentuntan ez da, departamentuko zerbitzu guzietan. Izanen da, baina momentuntan hortan gira azkenean baliabideak eta oso mugatuak dira. Orokorki ala ere administrazioan ari diren tokiko funtzionarioetan ala ere bada formakuntza plan bat martxan ezarri zena 2007-tik eta urtez urte funtzionarioek beren borondatez eta zerbitzuak ala eskaturik ere posibilitatea dute euskarazko formakuntza egiteko eta adibidez 2017-ko urte hartzeko 110 funtzionario tokiko funtzionarioari ziren euskara ikasten zerbitzuak publikoari euskaraz ere emateko. Eta beraz, ikusten duzuenez, bilakaera hori ari gira alde batetik eta bestetik aintzina doa, eragileak edo EPEK eta instituzioek hizkuntza politika sustatzen dute eta horrek beharrak sortzen ditu.
Eta beharren artean, EPEK sortu behar izan du zeharkako zerbitzu bat, behar nolabait teknikoki erantzuteko. Eta hizkuntza baliabideak emateko mundu hortan euskalduntzen ari diren guzioieri. Ordan lehenik euskaltzaindiarekin hitzarmen bat badu EPEK toponimia eskaerei erantzuteko, argitalpenean hizkuntza kalitatea neurtzeko, profesionalentzako formakuntzak antolatzeko, baina gero itzulpen gintzarloan baiestapen zerbitzu bat edo funtzio bat montatu behar izan dugu nolabait empirikoki beharrei erantzuteko. Bai euskaraz ari diren eragileei emateko tresna batzuk eta batera euskaldunak ez diren eremuetakoei ere bai. Bai itzulpenak, bai estapenak eta dena delakoak. Gero Eusko Jaurlaritzako terminologia batzordean ere beraz parte hartzen hasi gira aurten, iparraldeko terminologiaren beharrei erantzuteko bai administrazio eta bestetik, edo terminologia batzordean diren zalantza batzuk ere bizentzuetan parte hartzeko, nola erran hiztegia frantsesa euskara ere sortu zen eta izugarrizko erabilera badu eta eragile guztiek hori egunekoan erabiltzen dute. Ordan, eskema txiki batean aurkezteko zerbitzua nolakoa den, EEP-ren barnean badira beraz, eskatzaileak izan daitezke lehen taldekoak, beraz, EEP-ren barneko kideak, bai Euskal Elkargoa, teknikariak, departamendua, eskualdea edo estatua, izan daitezke kanpoko partaideak, publikoak, ba, ospitala edo trenbideak edo laborantza ganbara edo beste, izan daitezke elkarteak, izan daitezke enpresa pribatuak eta bar, itzulpenak, itzultzaileek egiten dituzte gehienetan, baina gai kritikoak direlarik bai eztapena egiten arazten dugu kanpoko aholkulari batzuekin, ordan, Erramun Basok eta Maialen Bidegain ditugu oraingoz aditu eta eguneroko lankide, baina gero gaikako adituak, ba, botanika behar balin bada, edo zoologia, EHUko adituak, edo beste, hoiekin aritzen gera, uzeikin, ere, bai, bueno. Eta gero bat toponimian euskaltzaindia, eta orduan, orain, itzulpena edo baiestapena, zuzenketa baiestapena, ekoizten den hori, iru minutu, bora bortuko dut, ekoizten den hori, nolabait orain gero aipatuko dugu erronka da ongi gizarteratzea. Ez gauzak behin eta berriz egin araztea, eta adibide bat, ora, dira 2017ko eskatzaileak zein ziren, adibide bat emateko ikusuza zuen, arlo denetarikoak dira, adibidez, arlo pribatuan Euskal Moneta Elkartearekin ere partaidea dugunez, 250 bat saltegirekin harremanetan gera, hoieri lehen gauza formakuntza bat egiten diegu erakusteko zer diren hiztegi desberdinak interneten zer dagoen, baina merkatari.com existitzen dela ere, eta holako formakuntzatik abiatzen gera, eta gero ba, bestei, ba, euskara bat ere zakitenei, ba, zerbitzua ematen diegu astapenetik bukararaino. Ikastegiekin ere, adibidez, edo ikaspedagogia zentroak ere behar du materiala, behar ditu formakuntzak, ari gira euskaltzaindiarekin ikusten hori nola antolatu, eta orain abiatuko ditugun eremu berriak, ba, aisialdian, adibidez, animatzaile izateko gaitasun tituluak eta hori guztiak, ba, ari gira nolabait eskaerak etorri arau erantzuten. Orduan, Euskal Elkargoak ere, orain, erabaki du bere itzulpen zerbitzua antolatzea, eta matxinek bi hitz erran hainetu. Bai, bai, fite, fite. Bi hitz, ene Euskal Zerbitzua presentatu gabe, da bat, pentsatzen dutala, berdin atxaga ibili dela Ipar Euskal Herrian, erraiten baitzuen ez zela, baitez bada, dena itzuli behar. Guk, ez dakita intzin nari garen, baina ez dugu dena itzultzen. Eta... Hala, bi ikusi dut zure eskema, eta egun batez, ez dakit, oaktara hilakatuko garen, baina oaktarazteko, aipatzen dutela ikaskora zerbitzua direla bi pertsona, bi langile. Beraz, eta berri-berria dela, beraz, erri blokeko, badira bi misio, erri blokeko itzulpen zuzenketa beharrei erantzuteko, bai erriko etxean partetik, eta haien elkargoetatik etortzen direnak, eta itzulpen eta zuzenketa, guk ere baitugu gogoan ikusiz ahalak oraino biziki urriak direla, astapenetik, atxarretik nahi genoke zuzenketa sistema bat plantan ezagri, langile eskualdu nahi errateko, ala, egizue eta guk beharrez zuzenduko dugu, zer nahi saz ez dugu ahalik dena itzultzeko zuen orde.
Eta bigarrena, erriblokeko toponimia finkatze beharre irantzuteko, hori eskualtzaineekin plantan ezagri behar duguna epeekin, eta hori partaidetza ertxian eskualtzaineekin beraz. Hala, eta beraz, ja, justuki ulertu duzuenez, orain gure erronka edo administrazioan erronka da Euskararen profesionalentzat eta Euskaldunak diren eragileentzat beharrezko tresnak eta formakuntzak antolatzea, erdaldunentzat ere beste tresna batzuk, eta sortzen dena ezagutaraztea eta gizarteratzea. Hori da momentu honetan, zerbitzu bat montatzea ari gira, baina EPEK egin duena Euskal Elkargoa montatzen ari dena pixka bat gaurko data goizegi da, erraiteko zer eginen dugun, ze orain hortan ari gira momentu honetan, baina gure lehen helburua da hiztun kopurua emendatzea erabilera eremuak zabaltzea, horrek badakigulako Euskalaren erabilerak ekarriko duela hiztunak gehiagotzea. Tresnak beraz eraginkorki sortzea, interneten ezartzea eta teknologia berrekin, beraz Euskaren eskuliburua zinez guk eskertuko dugun tresna bat da eta zabalduko duguna ere. Eta bereziki guretako importantea dena ara da Euskal Herri mailako elkarlana. Bai Euskaltzaindiarekin, aberekin izan duguna ere, ez dugu aipatu, baina hizkuntza gaitasunen egiaztagiriei buruz, terminologia batzordearekin, UZEI, Elhuyarrekin ari gira ere, IBAPekin ere bai, administrazioko eragile desberdinekin ari gara, baina kontuan hartuz eskala desberdinetan ari garela. Errealitate juridiko administratiboa desberdina delako, eragile kopurua eta administrazioko langileen kopurua nik erranen dut EPEkoa pertsona bakarra dela, eta gero aurrekontuak eta erdara ere desberdina dela. Beraz, ala ere iparralderako tresna berezituak sortu beharko dira, administrazioko hiztegia ez delako bera, ez dakit hemen aipatu ditugun hitzekin ere adibidez momentu batzutan aldatu ditugu, zeren bagenakien hemen ez direla ezagutzen, eta badira administrazioko hizkuntza batzuk, egunerokoan egokitu behar ditugunak, frantsesetik nolabait heldu zaizkigulako zuzen zuzenean, hizkuntza juridikotik edo administrazioko hizkuntza direlako.